baina Jose Javier azkenean ezin izan da garaipena eskuratu. Bai, alegindu ingare asko, okazio asko egin ditugu, baina azkenean baloia ez nahi zauen sartu eta beraie bi kontrakin irabazin dabe partida, ez? Baina azkenean galdu indeu, baina aldu egin dugu, ez? Pena txikia ez, pena txikia. Jendea gogo zen, zuek ere gogo zeundeten lehen zatian. Aritz Aldurizek eduki dituen bi jokaldi horiek ikusita bazirudien garaipena, etzela urruti izango, baina azkenean huts eta bi eta irrifarra eraman dutenak Tunisiako jokalariak izan dira. Bai, partida hauetan esposu sartzen zu gola, ekipo kontrarizioa gai jolazen du eta bere gauza honak egiten ditu, ez? Eta haiek sartu dute lehenengo gola eta gu segin dugu, baina azkenean bigarren gola sartu dute eta ja partida bukatu da, ez? Dena den gaurkoa kolore bereziz azpimarratzeko egun horietakoa, ez? Bai, oso berezia, ez? Onjala 6-7 urtez nintzela etorten ona Euskal Selekzioarekin eta oso posinago berriz bueltan eta lagunkideekin egoteaz eta Samamensen egoten, ez? Eskerrik asko ba, aurkegi batean Valentzia aldera joan beharko duzu, sorte izan dezazula urte berrian ere. Bale, eskerrik asko. Hauexak izan dira ba, Jose Javier Barkeroren hitzak gustora, pozarekin baina ezin gaurkoan garaipena eskuratu eta horrekin joango dira dena den lagun zaharrekin egon eta Samamesen jokatuta inorreztako